Asteburu honetan Euskal Herria Zuzenean Festivalaren 30. edizioa ospatu da Arberatze Zilekoan. 3 egunetan zehar milaka lagun batu dira bertan zuzeneko musika eta beste kultur ekimenez gozatzeko. Hamaika telebista bertan izan da eta datorren erreportajean hori ikusteko aukera izango duzuen. Gaur, gurean Euskal Herria Zuzenean. EHZ-tatik, Hamaika telebistarako, Gaizka Txamizo eta Bizaldi agertokitik jetxi berri dira eta taulatu dute ikuskizun bat elkarlanean. Gaizka, zer izan da gaurkoa, zer esperientzia? Eroi eremina egin dugu, Bizaldirekin elkarlanean eta esperientzia izugarri polita izan da, EHZ-tan aurkeztu ahal izatea hain barrenetik sortutako pieza hau. Arratsaleko 4 izan dira, eguzkia oso gogor jo du. Baina bai guri eta baita publikoari ere eta oso eskertuta gaude publikoan erantzun oso politarekin. Guentzat bihotza bete bueltatzen gara. Sierra esan daiteke, musika eta ikuskizuna bat eginda gaur arratsaldean agertoki gainean, ez? Beste aukera bat musikaz gozatzeko. Bai, ala izan da, Gaizkak bere obrarako gure kanta bat hautatu zuen, elkarren artean elkar ezagutu eta erabaki genuen EHZ-tan martxan jartzea eta ikusi duenarentzat gero baloratuko du, baina gure asmoz behintzat oso pozik geritu gara. Baina eta abenduaren genuen elkarrizketa batean aipatu zenuen zure ametsetako bat berriz ere hemen egotea zen EHZ-tan ametsa betea. Bai, hori da, azkenean Fisisekin ezin izan gara etorri, baina Bizaldirekin pozik etorri gara eta gainera Gaizkarekin plan berezi egin dugu eta oso garrigan izan da, jotzen ginen bitartean hau ikustea hor makilan gainean igota eta bueltaka, hori oso polita izan da. Gartxo, eta azkenik, arratsa hasi berri da, egun osoko egitaragua badago, baina ikuslegoa ikusten da, eguneraldiaz aparte bero dagoela, txalo zaparra da itzaletatik, baina publiko oso kontentez. Bai, gu pixka bat zartu geha eta garai bateko parrandak egiteko edadea juntzaigu, baina edo ez. Baina EHZ-ak bai, 3 eguneko talde puska eta disiplinartekotasuna lantzen duen programazio eharra dauka, eta hemen jendea atzoko aje batzuk ere ikusten dira, baina gaurkoak ere gozatzeko asmoakin eta bejondi dira antolatzai eta ona hurbiltzen dira guztiei bai. Ederki, hemen erondoan, Gaizka Txamizo, Bizaldi eta Astoa. Hizkuntza, gurea da, hizkuntza. Hizkuntza, gurea da, hizkuntza. Hizkuntza, gurea da, hizkuntza. Hizkuntza, gurea da. Ikastolan ikasi nuen eta banekien berarekin egin be. Arnuena, hala ere asko ez didaten duten, ze uste hori. Bide bakarra taldeko Imanol eta Jonekin gaude, oraintxe jetxigira agertokitik, kontzertu bero eskaini dute, Makina Gazte eszenarkoi aurrean, eta giro bikaina, ez? Bikaina, zuk esan duzu, beroa, oso beroa izan da. Eguzkia gale egiten zuen, eta gero jendeare bai urez bete eta bukatu du, ez? Politia gonda. Taldea hasi da eta lehen akordetik, jendea ikusi da dantza egin nahi zuela eta gozatu nahi zuela. Bai, hombre, azkenean, gure musika da pizka bat hori, ez, bizterala, naiz eta ez ezagutu entzutean esaten duzu, ostias, hau dantzatu egitetik, esai asko, bai. Arratsaldeko 5:00,
EHZ festivalean eguzkia parez pare, baino jendea gogoz dantzarako. Ez bakarrik dantzarako, korrikan ere hasi dira, zirkulotan eta orduan gogo handiarekin, bai. Bide bakarra Lizarratik, hemen EHZ festivalera, zuentzako aukera ederra hemen jotzea, ez? Bai, noski, gainera hori, pasatzea mendiako Pirineotatik beste aldera, ez? Denaldia guretzako eta Nafarroako aldekoak izan da, are gehiago, ez? Guretzako esperientzia oso polita, bai. Eta jendearen txat uste dut ere, bai izan dela. Nik uste jendea gozatu dela, ikusi duela talde berri bat, agian izena ezagutzen zuen, baina musika igual ez, eta gaur zaletu batzuk egin dituzu ez. Bai, 16 urte eduki dituzte, ezagutzeko ere bai, baina bueno, polita izan da hori, betiko jendea egon delako, eta ezagutzen ez gaituen jendeak ere bai asko gozatu delako, eta ala esan digute gero bai. Herriz herri, jendea ezagutzen, lekuak ezagutzen, eta EHZ bezalako jaialdi batean parte hartzen. Bai, gainera, guretzako horrelako jaialdietan parte hartzea da garrantzitsuena, ez? Da udaletxe batentzako jotzea edo taberna batetarako hau jendeak antolatzen du, ez? Eta hori lujoa da, lusua. Minak Oiote eta Txiko Tornado ditut ondoan, arratsaldean ariko dira estenatoki handean, kontzertu latzen dute, gaur ere, egurra banatzen. Bai, egia esan oso gustora, 3. aldia hemen EHZ-etan. Lehenengo disko batera genuenetik, lehenengo aldia izan zen, etorri ginena EHZ-etara, eta, gustora, 30. urte aurren ontzan, hemen Jaialdi bakoitzak baditu bere ezaugarriak, baino EHZ berezia zinez, ez? Bueno, bai, bada hemen lanean dagoen lantaldea beti bereziki jatorra, ikusleak ere bereziki festivalean sartuta, egia esan oso leku polita jotzeko. Eta ikuslegoa beti bero. Bai, egia esan hori, hasieratik jendea bero egon du da. Azkenean gaina, Ferminek kantatu gurekin, Rei Xabens de Matxinen kantu bat egin dugu elkarrekin, eta oso gustora. Kontzertu eder batik ginda ederra, ez? Bai, egia esan, libratu dugu euria, azken aldian harrapatu izan gaituela askotan, eta kriston arrats polita egon da egia esan, eguzkia sartzen, lagunak inguruan, ezin da askoz gehiago eskatu. Enimitxiak bakarrik. Enimitxiak ere. Bueno, eskerrik asko eta hola segi. Mila eskerrik. Hemen nago Merina Gris taldeko lagunen ondoan, Sara eta Julen ditut hemen, eta asko eta behin Julen beste behin ere hemen EHZ-etan, honakoa Merina Grisen 2. aldia. Bai, lehenengo aldia gainera izan zen oso hasi berria ginenean eta oso esperientzia polita izan zen. Egia arazo teknikoren bat izan genula, gogoratzen dut, ordenagailuarekin edo, baina gogoz eta oso polita izan zen eta baita ere horren itzalarekin edo espektatibarekin, baina beti artistekin gertatzen da ez, diskoa egiten duzunetik ateratzen deneraino pasatzen dela denbora bat, guretzat 2. diskoa ere atzean ikusten dugun diskoa da, eta egia da hori ari garen aurkezten oraindik eta gogoz, eta batez ere jendearekin egoteak berpizten dizu disko hori edo nik uste dut hor diskoak irauten duela edo bizirauten duela gehiago jendeak eusten duelako puntu batetik aurrera. Sara esan daiteke Merina Grisen kontzertuak beroak izan ohi direla, jendea dantzan ibiltzen da, energia askoko taldea zarete, baina hemen badago EHZ-etan hola publiko berezi bat, oso dantzagarria eta dena ematen duena, ez?
Bai, nik oroitzen dut hori gehien bat, lehenengo kontzertu hortatik eraman genuen impresio izan zela publikoaren aldetik, ezakit aldea handia, baina bai zerbait berezi izan zela, eta uste dut orain bai egon gera ikusten kontzertu baita ere ordu hontan ja bazegoen kriston ambientea, eta uste dut izango da nahiko polita, zeo ze mugitu daiteke hor. Beraz, Julen, egura beroa izan da, jendea bero dago, bakarrik, atera, eta egin dakizuena, jo. Bai, gainera gu ez gara enteratu, esan nahi dut, gu iritsi garrenean, ja eguraldia okertu edo gutxienez oztu egin da, beraz, bai, gu prest. Temperatura igotzeko unea da berriz ere, eskerrik asko. Zeniz, izar baten txeka, noiz arte iraunen du. Ajopa puskak urratzen, izaien adajetan. Berdintzautak ikusten jenez, ene barnean senditzen dudalako. Tabadakit segituko nukela, gauaren beste puntaraino. Gure baitan, ez da deus aldatu, urte bat pausan, floak dira pilatu, orai da bertan, belagia luzatu, orgira bueltan, ez gehiago bilatu, sokuntzan handeatu dugulako espalda, poliki ingan dugulako malda, etxiko arekin egina delako salda, gustua duen errez eta ezin da alda, laguntasuna dugu oinarri, karikata iztegia lokarri. Nere ondoan RTZ kolektiboko laguna ditut, laster igoko ira gertokin gainean, bigarren aldia EHZ-etan jotzen, makine edizio ikusle bezala, beti da placer hemen egotea, ez? Bai, betikoa, azken finan beti lagunez inguraturik gira, oso babestuak sentitzen gira hemen, eta sekulako plazera da bai. Zan daiteke, taldea handitzen joan dela une oro, ezagutu zintuzten ni lehenengo diskoarekin, beste bat kaleratu berri duzue, aurrera doa ekimena eta geroz eta zaletu gehiago batuz. Bai, hori da, saiatzen gira pixkat gure japa deskujearazten jende gehiagori, eta ea gu ere hola handitzen giren, eta ea publikoak hartzen nuen, maitatzen nuen, eta ikusiko urte batzuen buruan nola bukatuko den. Beti ere, esan daiteke, rapa gurean geroz eta zabalagoa dela, askoz ere gehiago da igual Europan edo Frantzian bertan, baina Euskal Herrian badira proposamen berriak sortzen, edatzen Euskal Herri osotik, eta zuena esenplu argi bada, ez? Bai, egia da, gure diskoa 16 kantuz osatua dela eta oso zabala da, unkitzen ditugu arlo desberdinak eta estilo desberdinak, eta influentziak hartuz Frantzian, hainitz, eta bai, baina ari da edatzen pixkanaka bai, egia da. Beti ere, nagusi euskaraz egindako errima eta erritmoak. Bai, hori da, gure pixkat gure ADN-ean da, eta logikoa da ama hizkuntza dela dugulako, eta zergatik ez japa euskeraz, eta hola segituko dugu, eta jendeak maite du, guk ere, beraz, denak pozik. Gaurkoa plaza importante izango da, hemen festivalean parte hartzea, hemendik aurrera berriz ere errepidea herritzea, areto txikia, gaztetxeak, txondaguneak. Bai, gaztetxeak eta areto txikiak berdira egin hemen EHZ-etan kontzertu bat eskaintzeko, hori bakigu. Eta ejan bezala, beti hori ejan dut, EHZ da esena edegena guretzat, hemen Ipar Euskal Herrian, eta bai, motibatuak atope hor gaur kontzertu eder bat emateko bai. Kantu zerrendan, bi diskoak batu dituzue, o nola izango da? Bai, izango da nasketa pixka bat, baina zen dira pixkat gehiago eden albumako kantuak. Bai, ejan duzun bezala, intzinatu gira, bidea luze izan da, baina bai, gaur atope eden albuma aurkezteko aurreatzezta bai. Hoxe, hemen ere ondoan, RTZ kolektiboa, laster agertoki gainean, gozatu! Aldi
Euskal Herria zuzenean festivalean jarraitzen dugu, nire ondoan dena taldeko kideak, agertokitik jetxi berri dira orain, Xabat, nola jonda kontzertua? Oso potente, Egunga, eguerdiko laurak eta lauter jaiaga, eta kriston ambientatu, ikusi dugu, bide bakarra ikusi dugu, rollo raitxan ez dematxin egurre moten, da kriston beru, baina kriston ambientatu, eta desiaten gau zen. Da gure kontzertu, esplosibu. Pentsa baino kitxitsua bajo dugu, baina jentin jarreri oso pozik. Zirkoaren karpa azpian, jendea bero, publikoa gertu, hola gozatzeko aukera asko daude ez? Bai, gainan, nik uste dut dena bai dela talde bat txikiku edo ez olanik ez denatik handixetan igual miska galdutzen dugu, ez gaz ez oso nahiko lotzat isagaz eta geu ez gaz igual orduan olako ez denatu gisa miskat laguntzen dabe geu ez gazen gerturatzen. Non eta Euskal Herria zuzenean bezalako festival eder batean, ez? Bai, nire ustez da autogestionoin eredu erraldoi bat. Nik uste dut guk autogestionoin oso sartute gazela bai apustu etxin dugulako espazio autogestionotan joteko, baina bai antolatzen dugulako bai autogestioi txik. Eta gau itxute igual autogestioi lotzea gauza txikixakin eta ikusti alako gauza handi bat zelan etxen dan alako balore interesgarriakin pasada bat. Bueno, eskerrik asko gurean izateagatik, eskerrik asko kontzertuaren gatik eta segi errepideak erretzen. Gora, musika zuzenean. Anestesia taldeko Mikelekin gaude, agertokitik jetxi berri da, kontzertu eskaini dute, beste bin ere EHZ-etan, Mikel gaur ere kontzertu beroa ez? Bai, beti bezala, ja ez dakitzen bagarren aldia da hemen jotzen deula, baina beti bezala ikaragarria. Gure festivali maitatuena da diferentziakin eta gaur ere ez digu defraudatu. Kriston giroa, hor karpa barruan sortzen den olla presion efektu hori asko gustatzen zaigu eta ez du defraudatu. Anestesia ikusteko aukera askorik ez dagoten urtean zehar, baina EHZ iristen denean, 2 urtetik behin, 3 urtetik behin, etorri behar da ez? Bai, beti hemen etxekoa gea, haiek gure etxekoa dira, beti sentitzen gea familian. Kristonaldia dago eta berriz ere esango dut beste festivaletan jo izan dugu, baina hemen nola sentitzen garen tratatuta, ze balore dauden festivalean, oso ezberdinak beste festivalekiko eta oso gustora familian eta ezin kexatu. Izan ere laguntzaileak, barran dauden jendea, antolakuntzan, laguntzaile pila badago festivalean zehar eta hori notatzen da leku guztietan. Notatzen da ere ez egota bankotxeetako publizitaterik, ez automobilena, ez ezer, herritik herriarentzako egindako festival bat. Horrexegatik sentitzen gea super eroso hemen, ez? Dana da famili girokoa eta zuk esan dezuna ez dago multinazional baten kartela une oro toki guztietan, eskertzen da hori. Mikel, neguan berriz beste kontzertu txanpa bat anestesiarekin, garitoak berriz ere, aretoak, eta berriz ere iluntasuna eta leku txikiago batzuk, baina jendetza ere biltzen ari dena, ez? Bai, urtea horrekin amaitu behar dugu. Gabiltza ospatzen gure erantzun diskoaren 30. urtemuga eta egin nahi ditugu 5 kontzertu berezi. Disko hori jotzen eta bar, eta izango dira errepertorio bakarra, inoiz ez deguna egin eta berriro egingo ez deguna, orduan, animatzen zaituztet jendeari juteko, ze egingo ditugu gaina Euskal Herriko aretorik kutxunenetan, soinu onarekin eta bar, eta urritik abendura, 5 kontzertuetan, espero dugu animatzea jendea. Kontzertuetan ikusten gara, eskerrik asko. Esker. Sartu dinen karpantasun hiri begire, ez dakit ze pasetan dan zeiak dire, kanta jausten dire, izuri begire. Eskuek argiek, izuri begire.
moriré, me voy a unir. Festivalean jarraitzen dugu, nire ondoan Jonkas dago, agertokitik jetxi berri da, zer nola joan da? Ba oso ondo, oso pozik festivala zabaltzeaz, larun batean, hemen egoteaz, ez dakite guretzat, kriston oparia. Eta ikustea jendea dantzatzen, gozatzen eta konektatzen duzula, niri hori baino, askotan baldin baduzu jende pilo bat eta ez badizu kasurik egiten, baina baldin baduzu jende txikia eta kasu egiten dizute, pozik, kirtetan zara. Emanaldian, zure lehen diskoa taulatu duzu, horrekin batera hainbat bertsio, kantu dantzagarriak, musikalki anitza, da eskaini duzuna, kolorez berdinetako kantuak, jendean itzentzako. Hori da, diskoa ere bada nahiko eklektikoa, dauka denetarik, eta guk nahi genuen, nola denbora murritza geneukan, esan dugu, baladak eta geldoa den guztiak kendu, eta kaina, gero ere bertzio batzuk jartzea, lehengoa izanik, jendean gantzatzeko, eta, ritmoarekin, nik ez da dut hori. Eta horian jendea, gero, posik, onda, gero urtengo gara, entzungo dugu, abertzezaten duten. Ederki, gozatu duzu jotzen, beraz gozatu gauean ere. Eskerrik asko. Eta horretara etorri gara, bereziki, osake bai, mila esker zuei. Venga, mila esker. Basamortuan egon ote, naizen ez dakit zintzoki esaten, errari ibili naiz baina, ikasi dut motorra zerura jauzten optimismura, kondenaturik bizi naizen arren, gozamen batzuek jada batakite, sufrimendurik gabe sartzen. Euskal Herria zuzenean jaialdian jarraitzen dugu, nire ondoan Lider Nando, Bele, agertokitik jetxi berri da, kontzertu eskaini du, agertoki handian aritu da, atxaldeko lehen orduan, zer esperientzia? Beti bezala ez du faiatzen, osea, EHZ-ak ez du faiatzen, nik laugarren aldia dut hemen, eta formatu ezberdinekin, eta beti oso esperientzia polita izan da. Eta horrengoan ere bai. Musikalki, anitza izan da zure bidea, aurretik Liderrekin rock gogorra jorratzen zenuten, rock moldara ezberdinetakoa, lehengurtan Ferminekin eritu zinen, gaur Belerekin bestelako proposamen bat, dantzagarriagoa, funkeroagoa, goxoa ere hemen aritzeko. Bai, hori da, eta gainera esango nuke plazaz plaza aldatzen doala pixka jendeak nola hartzen duen gure musika proposamena, ez? Eta esango nuke, hemen Benafarroan adibidez, superondo sartzen dela. Osea, ikusten den jendea dantzan, agian hegoaldeko beste lekuren batean ez detena ikusten, ez? Ez dut orain esango herririk, ez dut inor ut gaizki utzi nahi, baina hemen, da pasadot. Dantzatzen dute, gustatzen zaio bihurra hori. Proposamen ausarta, tauleratu duzu, eta ere ausarta izan behar da dantza egiteko, ez? Claro, bai, antza denez ausarta izan behar da. Niretzako, olako zerbait entzute eta jasten ez dantzatzen, baina egia da askotan lotxa ematen dugula inguruagatik, orduarengatik ere, ez azpiak eta laurdenetan jo dugu, orduan. Baina, bazego jendea dantzatzen eta gu, ni ez nau ezterk gehiago posten horrek baino, jendea dantzan ikustea. Mikrofono itxian komentatu dugu, full ekip etorri zarela, talde osoarekin, banda handiak argi duzu, obentzat banda osoa, eta hori eskertzen du publikoak ere. Hori da, normalean laukotean aritzen gera, normalean erdia laukotean, erdia boskotean, gaur boskotean etorri gera, tromboiarekin, ametsa aznarezekin, eta nire esan duzu, kriston kolorea ematen dio tromboiak, eta beste kutsu bat, eta fankari oso ondo etortzen zaio kolorea gainera. Hurrengo urtean, Bele Erreiberekin, goizeko 3etan, hola, ez? Agian horren berandu ez, baina Bele Erreibenekin etorriko nintzake gustora asko, así que EHZ-ak nahi badu, datorren urtean Bele Erreibenekin. Ederki, gozatuko kontzertuan eta gozatu gaua. Eskerrik asko. Zuri. Hemen gaude, Kamilekin, EHZ-ako antolakuntza taldekoa, larunbat arratsa da, zer moduz funda orain artekoa? Biziki untsa, biziki konten gira, dena biziki untsa, beroa ala ere aski pisua da, baina ala ere jendeak hurbildu dira, zinez bestak segitzen du, eta aski pozik gira, bai atzo eta gaur jendeak etorri dira eta segitzen dute etortzen, hor zinez bikain. Euskal Herria zuzenean, 30. edizioa, belaunaldi pila bat pasa dira urte hauetan guztietan, baina oraindik hemen jarraitzen du, esan daiteke hasierako irizpideekin edo filosofiari segika, ez? Bai, hori da. Zinez entzatzen gira mantentzen funtsezko ideiak eta baloreak,
eta pixkat garatzen ditugu ere, gaur egun idei edo balore batzu lantzen ditugu anitz, eta ala ere entzatzen gira, lotuak gira hori, eta zinez transmititzen da, festibala transmititzen da, baloreak ere, eta funtzionamendua ere transmititzen dugu, eta hor gu gazteok hartu dugu segida, eta ne ustez ez da hainbeste aldatzen, lekuza aldatzen dugu hainitz, baina EHZ eta besti berdina da. Hor garrantzitsua da, urtetik urtera, Bolondresen parte hartzea jaialdian, aurten ere, makina lagun, esku bat botatzen hau aurrera ateratzeko. Bai, hori da. Urtean 100 bat gira, zinez festibala antolatzeko, biltzen gira ez astero bainan kasik, eta gainera edizio hori berezia zen, hori zinez anitz lan egin dugu, eta gero 3 egunetan badira gutxi gora bera 500 laguntzaile, aurten izan dira oino gehiago, eta zinez bizki konten gira, gazteek ere izena emaiten dute, eta hori guretako biziki importanta da zen, eta momentu batez haiek dute segida hartuko, eta hori funtzionamendu hori martxan da biziki untsa, eta hori da. Esan daiteke, bizigaren aro honetan, makro jaialdia, jendetza asko mugitzen duten festival handiak, EHZ bezalako gauza txiki xume eta zaindu bat aurrera ematea, geroz eta zailagoa dela, batez ere jakinik ere esponsorri gabe egiten dela, inongo banketxe edo automobil markari gabe atzean beste jaialdi asko bezala, eta horiek ere badakite etortzen den taldeak, badakite nola datozen, eta zer dagoen festiboen atzean, ez? Bai, hori da. Zinez importanta da gaur egun hori azpimarratzea, dena egiten dugu guk autogestioan, eta zinez gaur egun badira festibala biziki handi batzu eta gogoa emaiten du, hala ere ara joitea, baina gu entzatzen gira, baloratzea, programazio bat hemengoa, eta dena beste guzia ere bada eztabaida sokoa, hainbat gai aipatzen ditugu, lantzen ditugu elgarrekin, zinez nahi dugun gizartea, pentsatu nahi dugu hemen, eta eraiki denak elgarrekin. Eta orduan da EHZ festival tipi bat, baina ala ere kalitatezkoen ustez. Eta aho gira ala ere zen, eta ez gira hainbeste, eta ala ere lortzen dugu urtero festivala hori sortzen. Horrela jarraitu ezala, aurtengo ondo bukatu dadila, eta beste hainbat urtez, EHZ zuzenean, Euskal Herria zuzenean, jaialdiarekin. Eskerrik asko. Hala ere, dena ez da eguzkia eta irribarrea izan aurtengo Euskal Herria zuzenean festibalean. Igande arratsean izandako euriteek, kontzertuak bertan bera geratzea ekarri zuten, ekaitza gogorraren ondorioz. Etzaki taldearen emanaldian suertatu zen ekaitza, eta ondorengo kontzertu guztiak ere bertan bera geratu ziren. Egunotan, desmontaketa lanetan ari dira Euskal Herria zuzenean festibalean, hurrengo urtean berriz ere jaialdi egiteko asmotan.